Kaixo, tutorial honetan, kodi erabiltzen retro jokoetara nola jolastu nahiko modu errexean erakutsiko dizuet. Kontuan euki behar da, kodi euskeraz daukadala, beraz, hobeto jarraitzeko euskeraz jartzea gomendatzen dizuet. Bueno, orduan, botoi honi ematen diogu, eta sistemara goaz. Eta sisteman, gehiarriak atalean, iturburu ez ezagunak markatuta eduki behar dugu. Nik aurrez eginen dukan hori orduan markatu daukat. Gero fitxategi kudeatzailera goaz, eta gehitu iturrian, hau idazten dugu. Horia. Ados sakatzen dugu. Eta hemen fusión y esto no. Vale. Orduan honekin atzeragoaz gehiarriak atalean instalatu zip fitxategitik markatu. Bertan fusión, ¿vale? Hemen kodi repos English. Hemen Jesús. Hemen horri ematen diogu Zach Morris addons, ¿vale? Eta orain, instalatu biltegitik eman da. Honeagoaz. Eta hemen internet archive game launcher. Bien. Esaten digu beste guzti hauek instalatu behar dizkigula funtzionatu dezan. Bai, ados gaudela esaten diogu, porque bestela ez dugu funtzionatuko orduan. Bueno, ez daukago aukera hondi gire. Eta itxuiten dugu. Orain, gehiarri instalatu dago. Vale. Eta hemen, ikusten dugu, agertzen zaigula, ja. Markatu, hemen gehiarriak, joken gehiarriak, ez nago itua, ordenagailuan erabiltzen, zenik Raspberry Pi batean erabiltzen dut, eta ez dakit oso ondo nola jetxi pantalla, ba, bueno, holako batean sartuko da. Ah, bueno, hori da. Jokoak atalera bestela, jokoak atalean, eta hor jokoen gehiarriak. Eta agertuko da hemen agri. Eta orain joko zerrenda kargatzen ari zaigu, hor ikusten duzu ikusten duzuen moduan. Itxegin behar da dena kargatzera, ondo funtzionatu dezan. Ikusten duzu konsola pila bat instalatzen dabilela.
Scum jartzen du. Instalatu ditun gauzetan Scum jartzen du. Nik ez dut gero, ez dut topatu Scum inundik. Eta gustatuko litzake egia esan, baina ez dut topatu. Orduan, ba, aurkitzen baldin badazue, komentatu ezakezu ea non agertzen den. Bien, jokoen gehiarretara goaz berriro, ja instalatu daude emuladoreak eta jokoak, eta, bueno, jokoak ez da instalatuta daude sortuak zerrendak. Eta hemen agertuko zaizkigu zerrendak. Markatu hori, eta hemen ikusten da ze ze konsola ezberdin dauden. PS bat uste dela berriena. Nik ez dizu gomendatzen, osea, ez dizu gomendatzen hori edo, bueno, claro, joku batzuk deskargatu egite ditu eta orduan bazuen memoriaren arabera PS bateko jokuek ba, ordenagailuan ez horren beste baino baina Raspberryan buf hori, claro, oso ezberdina ez ordenagailuan edo Raspberryan jolastu ni normalean konsola oso zarretara jolasten ibiltzen naiz. Ba, sinpleak dialako. Ordan, nes probatuko ez, ba, klasiko nadalako. Inglesez daude, hori da pena, ba, baina bueno. Orduan hemen, one big list ematen, zerrenda osoa dago. Eta hemen edozein hemen edozein joku hori eman da ez zait okurritzen orain ez da bat la ikonikoa baino mira, va listo. Untara denok jolastu. Osea, truko bat bastante erabilgarria. Joku bat gustatzen baldin bazaigu, joku bat gustatzen baldin bazaigu, eskuineko botoiari klik eginda hau agertuko zaigu. Eta jarri dezakegu gehitu gogokoetara. Gehitu gogokoetara jartza oso erabilgarria zen. Gero atzera goazenean hemen ikusiko dugu gogokoak botoia gula. Gogokoak botoietik zuzenean sartu gaitezke jokura internet Archive Game Launcher ireki gabe. Osea, zuzenean hemen markatzen baldin baditugu gusten zaizkigun jokoak, pues asko sinpleagoa jolastea. Orduan, behin gehiarri instalatuta eta jokoak favorito markatuta, mando bat konfigura dezakegu, ba, mandoarekin jolasteko. Hortarako sistemara goaz, sisteman sarrerara, bertan konektatutako kontrolatzaileak konfiguratu markatuko genuke, eta hemen agertzen zaigu botoi bakoitzak ze funtzio beteko lukeen markatzeko panela. Behin hau eginda, ados botoiari eman,
Gogoketara oaz, gogoketan Donkey Kong markatu dalen. Orduan, botoi hau sakatu. Hemen, emuladorea markatu behar da, nik ez daukat preferentziarik emuladorearen inguran, ez daukadalako informazio nahikoa. Baina, bueno, hau instalatuta egonez, ba, unien bat. Eta listo, hemen dago jokoa martxan.